Xaltok gustoko zuen goizero Mikelek prestatzen zion gosaria. Esne beroa ogi puxkekin. Beti temperatura egokian egoten zen esnea, ez bero eta ez da hoz ere, bere puntuan. Gainera, ogi ere xamurra egoten zen, egunekoa baitzen. Lasai gozaltzen zuen Xaltok Mikelen ondoan. Hoi bai, denbora alferrik galdu gabe. Izan ere, ez zitzaion esnea oztu ondotik hartzea gustatzen. Eguneko momentu hoberentarikoa zen gosari ordua. Konten bizi zen Xalto, zoriontsua zen. Gozaldu ondotik, egunero Mikelekin lasterritera atratzen zen, eta lasterketak egiten zuzten. Naizta beti Xaltok irabazi, gustoko zuen Mikel irrifartxo ikustea. Gainera, etxera bueltatzerakoan, Mikelek laztanak fereka amaitezinak eskaintzen zizkion, eta xalo egoten zen Xalto, geldi. Gustoko zuen hoi ere, arras gustoko. Finean, Xalto, xakur zoriontsua zen, arras zoriontsua. Auzoko bertze xakurretan erreparatuz, bera zen hobekien bizizena. Goizetan, gozaldu eta lasterka itondotik, Mikel lanera gaten zen eta Xalto triste xamar gelditzen zen, bakarrik gelditzen zelako. Hala ere, lorategi guzia beretako izaten zen, eta jostetan nahitzen zen. Baloiaren gibeletik lasterka, xoriek harpatzeko saiakeretan, saltoka, arbolera igeteko saiakeretan, saltoka, salto eta salto, izan ere, bere izena hortik zedorkion, Xalto. Nonbait, hala eraten zion Mikelek maitekiro lastantzen zuenean, sortu zenean, saltoka hasi zen berehala, eta hortaz jarri zion Xalto izena. Zoriontsua zen Xalto, zoriontsuak ziren Xalto eta Mikel, biak bakarrik, biak elkarrekin. Hala ere, azken aldian dena etzen Xaltoren hain gustokoa. Erruduna, gizonezko bat. Gizonezko pinpirin bat, Joseba bere izena, eta faltsukeria bere izana. Azken asteetan maiz tortzen zen etxera Joseba. Josebak ez zuen Xalto gustoko, oinabarmena zen. Kanpotarura etxe hartan azaltzen hasi zenetik, Mikel eta Xaltoren arteko harremana etzen lehenagokoa. Baztertua sentitzen zen Xalto. Jada, lehenago bere monopolioa ziren laztanak, ferekak, ez ziren berdinak. Laburragoak, urriagoak bilakatu ziren. Goizeroko gosaria ere etzen berdina. Batetik, beranduago ematen zion. Bertzetik, ez zuen Mikelek Xaltorekin hainbertze denbora pasatzen gozaltzen, eta esnea eta ogia ere ez ziren lehenagokoak. Orain esnea gaingabetu ematen zion, ura bezalakoa zen, eta ogi ere gatzik gabea. Guzioi Josebaren erruz, Josebak oi gustoko zuelako, eta gosari ondoko lasterkaldiak, ura ere akabo. Xaltori gosaria eman ondotik laster egitera atra ordez, orain Mikel guatzera itzultzen zen, Josebari Xaltori ebatxitako laztanak ferekak egitera. Xalto jada etzen zoriontsua, Mikel bertze bat zen. Izugarrizko gorrotoa zion Xaltok Josebari. Zerbait inbiarra zuen, hola ezin segitu. Goiz batez, Mikelek gosaria etziola ekartzen ikusita, bere logelara jo zuen Xaltok. Ez zuen espero ikusi zuena ikusteak, eta bere ezustekoan, bere urduritasunean gauza bakarra atrazitzaion agotik. Guau!